oso itxia da. A ber, Durangon kulturan arinago, nire 15 urte, nire 15 urte dire nolabait zerbaiten hasiera. Eta da, Gerediaga sortzen danean. Gerediaga elkartea. Itxe egingo dut horretaz gero. Gerediaga elkartea baino arinago, kulturaz ezagutzen dudan bakarra da Durangoko biblioteka. Gure ama oso irakurlea zen, eta Durangoko bibliotekara joaten nintzen, biblioteka municipalera, Kale Barrian zeuna, eta hortze zeuden txaro eta astolak. Aiztak. Eta nik uste dut gure ama biblioteka maitu zula, ja, liburek ez dian ez berrizten ez ezer. Eta, bueno, nitxikitan beti joaten nintzen, amari liburuak erabaten eta karta. Bueno, eta ez dut gogoratzen gauza kultura Orfeoia, importantea Durangon Orfeoia. Ez dut uste gauza gehiagorik zegoen ikerrian. Baina Gerediaga sortzen danean, Gerediaga sortzen da 1975ean eta amak edinozta, apunta zaitez. Berehala apunta zaitez. Horregatik, nintzen gazteena. Sozioetan, gazteena, gero sozio hori, ez dakit noraino, bazkide egin nintzen, bazkide egin zirena. Eta hor zeuden buruan, nor, beti, buru, baina beti ilunpetan egon dana. Eta nik istima haundi eta behar zorzaiona, ordaindu etzaiona da Leopoldo Zugaza. Danaren atzean dago Leopoldo Zugazaren eskua, burua. Leopoldo Zugazak egiten dau, eta ez da argazkian ateratzen. Eta Leopoldo Zugaza hor egon zan. Leopoldo Zugaza egon zan, hortik aurrera nik uste egin zen guztietan. Eta gainera, ematen dit niri, hemendik ikusita, bazeukala ikuspegi politikaren aldetik bazekiela zubi egiten. Familia republikarrekoa da, bera. Eta behar bada, mundu nazionalista eta ez nazionalistaren artean badakila jakin izan dula loturak ondo egiten. Hor sartzen du Gurutze Arregi, Arrate Salazar, Jesus Agirre, hor hasierakoak, Gerediagakoak, herrikoak, Astolak, Astolako Txaro eta besteak, Maria Luisa, ez dakiz zentzat, Txaro eta bestu gogoratzen bestearen izena. Eta, Gerediagak egiten dute liburuaren azoka, lehenbiziko liburuaren azoka, baina hortaz aparte hasten dira Gerediagako ermitan hitzaldiak eta egiten dira handik aurrera. Goio Monreal, adibidez, foruen inguruan irakurritako entundako lehenbiziko gauzak, Goio Monreal antxe egindako hitzaldi bada. Eta hor Jesus Garai eta hor Jesus Agirre eta hor nik uste dut oso aktibo izan zirela. Eta ematen dit neri, ze lotu nahi dute bata bestearekin, 76-zazpian hor badago Franco kantolatutako 25 años de paz. Bueno, baina hor botazio bat dago, aldaketa bat dago legetan, eta botao arrazti egiten dute, baina hor propaganda egiten dute bairen alde. Eta ondo gogoratzen du Durangon izan zen oso famat, ez zan hitzaldirik, hitzaldi bat egin zen Astarloan, Don Rafael Beldak eman da, jesuita, gauza guztiak onartua izateko behar ziren leizaren gehienetan hori zala. Hori Goio Monreal eta horien baino harinago, 76an, 7an izango da. Rafael Beldak argudiatzen zuen nola etzen bidezko, etzen zeharo demokratiko, ezin propagandarik egitea ezetzari ez boto, nola da ez, boto ez emateari, astentzioa. Jende asko zegoen lekua beteta, baina holakorik ez zan egoten Durangorik, ez dut gehiagorik gogoratzen.